Bueno, ustaldi ustiategia. Zertan data, nola sortuan, zeintzu zaudete bertan? Bueno, ustaldi, ja dura 5 urte sortutako historio, bueno, 6 urte sortutako historio bat da, Lizarrako 3 gaztegea, eta pixko bat gaztetxe arloko kuadrillakoak. Ona. Eta bere garaian, pues, hasi ginen pentatzen pixko bat, ja, pues, lanakin egin, ez? Pixko bat behartuak ikusten ginen igual Iruña lan egitea jutea, kanpotik ikasketak egin, eta gero Lizarra buelta eta lanik ez. Eta esegina eta pixko bat hasi ginen pentsatzen proiektu ezberdinak aurrera getatzea. Eta horietako proiektu bat ustaldi izan zen. Bikain, eta proiektutan 3 zaudete, 3 hasi zate, eta nola, landak zen euskaten, holandak erosi behar izan zenuten, alokatu, nola moldatu zate, a ber? Pues, asko esatzen entzuten zehotze ezinezkoa izango zela. Horregatik nahiatik ondo esplikatzea jende ikusteko ez dala ezinezkoa. Bai, hor Lizarraldea azkenean oso agrikola da, baina adibidez ez ginen etortzen familia nekazarietatik, familia fuertetatik, ez? Lursail txiki batzu genezkan herrian, baina, bueno, zerotik, traktorerik gabe, hor fraile batzukin hasi ginen, lursail batzuk utzi dintuztela, eta poliki ikasten, eta txerrik txarraka. Eta lan asko egiten, hori be. Bai, no? Lana eta lana, ez da? Lana eta lana. Hombre, hori gauzak garbi zeudek. Bizitza honetan, bueno, hemen jarriko jatenek ez eroitzeko horretzi hause jarriko ziot, eta labian sartu behar. Bai, azkenian gauzak sortze dituk, baina lan egiten. Lan egiten, da gaina neoten, da buru belarri bertan, ez da? Eta esan dezu, 4 lagun zeate? 3 lagun, 3 gaztiak zeate? Bai, bueno, ni gazteena. Iaiz gazteena. Bai, 29 urte eta... Eta bestiak zenbaz eskatek? 31 eta 34. Vale, baina 3 oso gazte. Oso gazte, bai. Ona. Eta bueno, eta ikesate buena, herriko jendiak, esate ziala, etzaudete burutik ondo, zein gozu eta gizeta, guain jendia zezateik. Nekazaritzan da binen jendea, normalean, egu baino asko zelduagoa da. Eta pozik, gazteak ikustea hor negutegiekin, zainzuriekin, pozten dira. Bikain. Eta gaur adibidez, gaurkoan ekarrituko nea zainzuriak eta gari zainzuriak. Zenbat produktu ekoizten duzu, zenbat barazki mota edo ere bai frutar bolako guztia bazkazuela, ez da? Olibondoak. Olibondoak. Hori da. Banatzen dugu pixko bateko izpena negutegiak, orduan negutegietan jartzen ditu denetariko barazkiak, tipulinak, zerbak, ziazerba, pixko bat sasoiko barazki ezberdinak, eta gero zainzuri denboraldia, bai berde eta bai txuria, eta horri maten diogu fuerte. Eta gero beste arlo bat izango zen olibondoeneko izpena. Bikain, eske zuek zeate, beti esate zuen, Lizarrakuak eta zeate Euskal Herriko baratza, ez da? Handa hola, ez da? Eta zuek gaina, zuen puntu fuerte bat, dana ekologikoan ite zuela. Dana ekologikoan, bai, hori argi benekoan hasieratik. Izango proiektua ekologikoan izango zela, ez genuen pentsatzen inolako pestizidai gabe erabiltzea, inolako abono kimikoekin, dana... Eta horre bai, topatu ezue oztopuak, o beste nekazari batzuk, porque igual dala 10 urte hori ezinezkoek, hori etzekize, bakize. Nola lortu ezue dana ekologiko nitia, dana lehenoko erara itia? Izan dugun oztopoik handienak izan dira lurrak lortzea. Hau da, lurrak azkenean lau dazkate lur gehienak, eta oso saiaz da lurra lortzea, claro. Beti garesti, eta gero beste aldetik, ekoizpen aldetik, ekologiko aldetik oso ondo. Vamos, arazoik ez, inguruan abere asko daude, orduan... Horre lagundu iteike bai. Bai, pues azkenean zinmaurra eta gure egunerokotasuna da. Abono naturala, no? Bai. Vale. Eta nahi nian esan adibidez, nola kudeatzitu zu igual plaga dao, edo igual... Etzekilat. Bai, gaur herramienta asko azkagu, ez? Gaur egun ekologikoan baseodek herramientak, no? Geroz eta gehiago. Bai produktu komertzialak eta gero bai etxean egindako mejunjeak. Vale. Mejunje hori sekretu dituko, ze mejunje mota egiten dituzuen? Baten badakagu sekretu. Baina, bueno, izunen mejunjea... Azuna, bueno, guk azuna dituzu, ikizuna hoidek. Eta horrekin nola egiten dezue, adibidez, kontauzak? Hori, saltzen dugu azun saku bat 1 litroko bidoi ur batean. Bai. Eta hor 20 egun mazeratzen utzi. Irekin gabe eta ezer gabe, uretan utzi itxita. Aireiri gabe. Eta ize gabe, bale. Pero atera, poltsa atera eta daukazu hor kaldoa
Bai, Bai. Eta gero hori iragatzitek, eta gero hori Hori da. sartzen dekatxarruan, da botatzen jutea Hori iz. da, hori da. Vale, eta horrek ze kudeatzeik, horrek zerren kontraiteiko, zer laguntzen Insektuen kontra. Insektuen kontra. Bai. Vale. Azkenak dira insektizida natural bat, ez? Vale. Orduan, preventibo gisa erabiltzen dugu. Vale. Gehiena preventibo lanketa bat egin behar da nekazaritza ekologikoan. Ezin dezu espero ja hor plaga ikustea. Da honian ja berandu abil, no? Bai. Ados. Normalean bai. Ados.